Egunon Euskal Herria, egunon Elizondo, egunon Baztan. Maili Quintana naiz eta gaurko saioa, kabarako saioa egingo dugu zuzenean, Elizondotik, txokolatearen iturburutik, eta, entzun algaituzue Sorroxini irratian, nola zan, 107.5 FM, beraz, Sorroxini irratia shout out, edo erran.eusen ere aurkezakezue zuzenean hau. Hementxe gaude zutiken, eta gaurko saioa apro desberdina izango da, ingo ditugu elkarrizketa batzuk. Eta aprobetxatuz, azte santuan gaudela, azten zaigula, agian batzu hori ere, bai. Jantzi naiz apura satanika, eta badaramat, kamista zaren duna, bekatariak irabazleak gara. Bekatariak irabazleak garelako eta hala delako. Eta horrela ospatuko dugu beraz, Jesusen jaiotza ez da. Beraz, ongi etorri denoi, ondo pasa, saiontan eta entzun. Bueno, hasiko gara gure lehenengo gonbidatuarekin. Hortarako ekarri dugu antolakuntzako kide bat. Ane Alaba, ongi etorri Ane. Txalo, venga, txalotu, ondo. Mila esker gonbidatzeagatik. Zer modu zaude? Nahiko fresko egia esan. Dutxa hartu dut, esnatu berri, eta lo nahiko ondo egin dut egia esan. Oso ondo, ez dut uste beste askok hori izan halko dutenik. Ez dut uste ez. Aurketzu apura zure buruan, nor zara? Bale, ni Ane naiz, Antxoaingoa, nafartarra, eta, ernaiko kidea eta montatu dugun pototxo guzti honen errudunetako bat, antolatzailetako bat. Ez da bate gutxi, zerakoa montatu dezutena, pozik antolatutakoarekin? Bai, momentuz oso pozik. Kostatu zaigu, hau guztia aurrera ateratzea, azpiegitura guztia lotzea, montajeak, txandak, orduak eta orduak, baina, jendearen aurpegia orain agian aurpegiak resakakoak dira, baina orokorrean postasuna eta giro ona nabaritzen zen. Ze ona. Eta, kontatuko diguzu, zer nolako erronka izan da zutik bezalako zerbait montatzea? Oztoporik izan alduzue? Egia da, 2 urte generaman horrelako ekimen bat montatu gabe, eta horrei ere gure makinarian bertan, oztopo batzuk aurkitu ditugu, ez? Belaunaldi baten aldaketaren ostean, horrelako ekimen bat montatzea, inongo esperientziarik gabe, akatsak egin eta horiek konpontzearekin aurrera atera dugu. Gero betikoa ez, horrelakoak azpiegitura, orain argia doa, orain argia ez doa, baina bestela jende pila bat daukagu gurekin lanean, pila bat gara eta txikitasunetik gauza handiak egiteko gogoekin gaudenez, aurrera doa guztia behar bezala. Oso ondo, azken ere talde lanak egiten du dana, ez da? Hori da. Eta, sekulako lana izan da, beraz. Mila esker, hasteko zueri eta zuei eta denoi. Hombre, batez ere denoi, txanda gabe hau ezin delako egin eta txandetara agertu behar gara eta txandak egin. Bai. Eta, kontatu, zein da zutiken helburua? Pozik zaude orain ikustako emaitzekin, orain ikan ez da amaitu, baina hasi danetik egun pare bat pasa dira. Zuk ze emaitze ikusten dituzu ja? Alde batetik behar genuen gazteok berriz ere gazte independentistok nolabaiteko elkargune momentu bat, espazio bat izatea, elkarrekin egon, komunitatea sortu, baina baita hausnartu, ikasi, gozatu, eta gazteok ere behar genuen aisialdirako tartea, eta hori guztia izan nahi du zutik, ez? Gainera, aitzaki ezin hobea hemen egiteko, Elizondon ni pertsonalki superpozik ere Nafarroan izateagatik, eta maitasun bereziarekin egin dugu guzti hau. Eta, helburu horiekin batera, esatea ere garrantzi berezia eman diogu musikari, uste dugulako ere 2 urte hauek gogorrak izan direla estena musikalarentzako eta garrantzitsua iruditzen zitzaigun bertako taldeak, gazteak eta berriz ere oholtza eta gutik sortua, guk disfrutatua eta izateko ekimen bat izatea zutik.
Bai, oso ondo. Gora Nafarroa hasteko. Esan dezuna, Nafarroa izatea oso berezia dela, bai, gora Nafarroa hori izan behar da. Gora. Gero, agian gehiegi batzutan, Nafarroak oso buru gogorrak garelako eta gustatzen zaigu, baina ongi. Baina bai, gora Nafarroa eta hori, oso ondo azkenan guk handik sortutako zer guretzat eta dena hori da behar dana, ezta? Eta hori orain ari da gertatzen, baina etorkizunean, egun hauetan garatzen ari den, agatzen ari den mami guztia, nola garatu daiteke etorkizun batean hori? Bueno, alde batetik dagokigu hemen sortuko dugun giro guzti hau, ez? Balore batzuekin eta balore batzuetan oinarrituta, ez? Independentistak, euskaltzaleak, ekologistak, feministak, sozialistak, pues gure elkarren artean sareak sortu gure herritara itzuli eta egun hauetan entzungo ditugun hausnarketa, planteamendu eta tailer guztiak pues gure herritara eramanez eta ere pila kargatzeko momentua izan beharko litzateke hau eta kurtso amaierara arte, udan eta hurrengo kurtsoan gogoz hasteko rekarga modukoa. Beraz, handitu besterik ez da egin hau. Hasi besterik ez, beti. Hori da. Gainera, oraindik baditugu bi egun aurretik, gaurko egun osoa, eta esatea bihar ez dela amaitzen udaberriko ekimen hau, aberri egunera ere joan beharko garelako, eta bertan ere gozatzeko aukera eta aldarrikatzeko aukera izango dugula. Bai, planin kompleto daukagu azkenean, bihar aberri egunera, gaur ere kontzertuak. Hau agian da apur bat salseo, baina daukazu hitzaldin bat edo kontzertun bat oso gustokoa? Egia esan, momentuz, nahiko urduri ibili naiz, ez nekielako non egon, zer egin eta bar, turnoak, txandak eraman eta bar, baina hitzaldi gogokoenetako bat edo atzo estallidosen liburuaren aurkezpenean egon nahi nuen, azkenean ez nuen lortu, baina hori izan zen horietako bat. Eta pasa direnetatik ere atzo eskabideanen superongi pasa genuen, disfrutatu genuen atope, eta gaur, gazte martxako abestiarekin batera eta ibilbedin are gehiago gozatuko dugu. Bai, gozatuko dugu denok batera, ez? Ekitali nagusia eta gero, hori da. Mila esker, Ane, izan da zoragarria zurekin hitz egitea. Mila esker zuei. Eta gora zu, gora egindako lan guztia, eta... Eta gora gu, Nafarroa eta Euskal Herria. Gora gu eta gutarrak, esan behar da. Hori da. Mila esker, venga, txalo bat. Orain jarraituko dugu gure super elkarrezketekin, eta orain pasako gara sortzaileekin hitz egitera. Artista hutsak. Hortarako dauzkagu hemen Amets eta Ane, beraz, ongi etorri, venga, txalo bero bat. Zuek bai ez da zuen burua txalotu, merezi duzu, lehenengo bat zuen burua aurkeztu. Nor nahi du hasi? Egunon guzioi, ni Amets naiz, iruindarra, eta gaur eta hemen ibilbedi taldeko kide. Asko zailago ere ez. Bale, oso ondo. Ni Ane Txabenaz, 21 urte daukot, eta banaz oiala akrobazietako ikaslea. Eta, arteka emuten dotziet aurrei ikastaruak, holan suelte, eta aurten hasi naiz ja klasiak emuten baitxa, atzalde batzutan, eta horixe. Ni jarraitzen dut ikaslea izeten, baina irakasle bezala bebai. Irakasle zarenean ere ikasle zara beti azkenean. Eskerrik asko zen aurkezpenengatik. Hasiko gara, galdera potentekin. Beraz, hasiko gara zurekin, Ane. Nik ez dut inoiz entzun, zer da telekin akrobazia? Tela akrobazia, labur eta simple esan da, teiatutik jartzen da setazko tela bat, deseda, eta igote zare eta itxen duzu bertan akrobaziak. Baina, beste modu baten azalduta, bada zirkoko disiplina bat, lantzen dituna edo hartzen dauena beste kirol edo arte disiplinatatik teknika edo inspirazio asko dauko, bai baletien, eskaladan, dantzan, antzerkian,
ba hori dauko, ba, bera izetez bada zirkoko disiplina zehatz bat, baina gero hartzen dau ba, beste esparru askotako ba, teknikak edo ba, hori, posizioak edo figurak edo... Ordu nahiko kompletoa da, ez da gauza bakar batean oinarritzen, baizik eta oinarri ugari ditu. Bai. Eta zein da horrelako akrobaziak duen panorama Euskal Herrian? Ba, poliki-poliki badoie apurtxo bat indartzen, baina egisa esan oso gutxi gare bertan edo entrenamendu hori jasoten duenak. Bai igual aipatzia badazela hiriburuetan batez be, eta bai Bizkaian eta Gipuzkoan olako zirko eskola batzuk bezala, baina die aurrei bideratuta, gaztiak ez gauza inbeste eta helduak ja nite kuento. Eta igual horra aipatuko nauen Euskal Herrixen badaukoela gure zirkua, eta gure zirkuak uste bai ekarri dauela gogori edo behintzet kuriosidadia horren inguruen. Eta poliki-poliki badabil indartzen, baina bueno. Horre, handik hemendik sortzen die zirko talde txikinak eta batzuk disiplina hori lantzen dabe, beste batzuk ez, bueno. Ba, gutxinaka eta zure ekarpenarekin ere gaur ezagutaraziko da, hori garrantzitsua da. Eta, bueno, galderatxo bat, nun egiten duzu akrobazia, ze eskolatan egiten duzu, nun? Ba, ni hasi nintzen 16 urte naukola, hasi nintzen nire ondoko herrixen bertan, holan herri txiki-txikitxo bat, eskoitzan, irakaslian nire bizilaguna dalako, eta esan, bueno, proba hau ingot. Eta hasi nintzen berakin probetan, eta engantxa hau nintzen momentuen bertan. Eta gero Fanbierri zen nintzen nien ikastera unibertsiadera Donostira, nik esan hau, eta ontsa ez dut inbiderrau. Eta hasi nintzen handik begiratzen, basauen eskolaren bat ez dakiz zer, eta han andoainen, aduna eta andoain tartien, industrialde horretan, badau zirko eskola bat, eta hortxe nau ontsa ikasten, eta oso gustora. Primeran, eskerrik askoan, orain Amets zurekin goaz. Zuzara Ibilbediko kidea hori esan duzu. Nola ikusten duzu musikaren panorama, eta nola kudeatzen duzu daukazuten arrakasta? Panoramari dagokionez, iruditzen zaite Euskal Herria beti izan dela oso anitza taldei dagokienez, igual barrutik ikusita eta tokatzen zaizunez ere bestela igual ezagutuko etzen dituzken talde batzuk ezagutzea, ikusten dut dagoela talde pila bat, jende pila bat gauza asko egiten, eta oso diferenteak denetarik dago. Eta uste duguna baino gehiago, gero egia da, oihartzun handia izatera batzuk heltzen direla, baina uste duguna baina askoz ere gauza gehiago dagoela hortik, eta oso gauza honak. Arrakastaren egia esan ez dakiz esan, ez dut bizi bereziki hola, ez dakit maila pertsonalean edo noizbenka galdetu izan irate zerbait edo... Baina ez dakit, ez dut bereziki bizi, ez dakit nola esan, arrakasta bat, gauza hundi bat, kriston hori hartzuna duena eta... Agian kanpotik gehiago ikusten da zuzan barrutik baino. Bueno, eta jasozu noizbait eskaeraren bat autografo bat egiteko? Zer jaso da noizbait? Autografoa. Eskatu dizute? Inoiz igual kontzertu baten ondotik diskoa erosi eta seinatzea eskatzea bai. Eta atzo lehen aldiz eskatu ziaten selfie bat. Impresionante. Ospetsua zara, Amets. Eta naiz bat ere argazkizalea. De hecho, sanien hasieran ez mesedez. Eta azkenean benga, Ba begira, hori arrakasta izatzea ez gaur egun batzutan. Bueno, ez tabaiatu daiteke baina nahizu. Eta zuzara poesia bat, abesti zoragarriaren sortzailetako bat. Aldi duguzu kontatu zein izan da horren iturria edo inspirazioa edo zuen musa hori sortzeko? Kantu hori sortzeko. Ez dakit, inspirazioarena ez dut gehiagi sinisten, ez dut inoiz sinetxi hola, ez dakit, musikariek ez edo artistei egozen zaien, bai, eske inspiratu da, lana da, horratzean dagoena lana da. Kasu honetan, igual ilusio berezia egiten zuen olako kantu bat egiteak, bazen erronka bat ere aldi berean,
Eta ez dakit hasieratik motibatu nintzen letra batekin hastera. Eta gero musika denon artean egin genuen, ibilbedik eta Lilburu Leun lagunaren laguntzaz. Bai. Ba, oso ondo, entzuten da, egunero zure kantua da. Ja, lotxatzen naiz ja pixkate entzuten duan aldiro. Arro egon behar zara, Jende oso goren arro. daiako koteraino, tio. Baina, bueno. Bueno, bibazu ere, eta bibai bilbedi eta dana. Orain, egingo izuet galdera, bueno, agian apura laburren antzun behar dezue, baina galdera zaila. Zer da sortzaile izatea? Hiru hitz. Ez, apur bat gehiago. A ber, ez que lehenengo ez dakit nire burua sortzaile edo artista bestela konsiderauko nauken. Baina, bueno, uste dut, bereizten gaitxuena dala, badaukoela, olako igual sensibilidade antzeko bat, mundua persibitzeko edo ulertzeko edo eta barruen sentiarazten dozkun horretatik, ez dakidan utxune batetik edo gogo batetik edo ez dakit zer, baina bai zerbait sortzeko edo adierazteko behar bat, eta pues bakoitzak bere disiplina horretan topatzen dauela adierazteko modu hori, ametxek musikan bitartez, nik oialetan, eta badaz margolarixa, badaz idazliak, badaz poetak, eta ez dakit. Bale, oso ondo. Hori esango nauke, ez dakit. Nik badut hitz horrekin pixkat maitasun gorroto harreman bat. Ez dut uste, nik ez nuke inoiz nire burua definituko sortzaile gisa. Iruditzen zait, ez dakit, ez zaiola beharko luken erabilera ematen hitz horri. Zerbait sortzea, ez dakit gaur egun zerbait sortzen den. Vale. Uste dut gehiago dela dagoenarekin egiten dugula. Bai. Eta ez hainbeste sortzen dugula, ez dakit iruditzen zait hitz bat oso handia. Aber ezin zen galdera? Ez zer da sortzaile izatea. Baina, Bale, nik uste gero horre sortzen zaizkit zalantza batzuk, ze musikari bat edo dantzari bat edo aktore bat sortzailea da, ez? Edo hola sailkatzen dugu, baina sukaldari bat hori galdera ona da, hausnarketarako eraman dezake hori. Ez dakit. Edo azken gauza, barkatu. Ez dakit, nire amatxik egiten baldin bait jertxe bat, sortzailea da. Inork ez luke hori esanen, ez? Bueno, hori... Nahi dut, azten bai. baldin magara izketan, agian bai, baina inork ez luke hor sailkatuko, hasiera batetik. Bueno, besterik gabe. Aldegu hemen utzi eztabaida filosofikoa nahi duenak, hausnartzeko eta pentsatzeko, ez da? Hori da. Bai. Bai. Oso erantzunak eman dituzue erabat. Bueno, mila esker, ametxetan, Zuri. Segi zoragarriak izaten zuen arloetan, poesia bat asko entzungo dugu, eta gozatuko dugu eta dantzatuko dugu, eta gaur arratsaldean ere bai entzungo dugu zuzenean, ez? Agian, Agian. sorpresa. Bueno, ikusiko dugu. Mila eskerretaragatik. Zuei. Bai, agur. Agur. Bueno, orain jarraituko dugu gure azken gonbidatuarekin. Baztandik zuzenean, baztango errealitatea erakustera, ekagu baztango gazte bat. Beraz, Migueltxo, ongi etorri, talo bero bat. Zer moduz? Beste ondo pixkatekin, baina ongi. Bueno, nik uste asko daudela horrela. Errango nuke baietz. Bai. Bueno, aurkezu zure burua hasteko. Bueno, ni Migueltxo naiz, baztandarra, Arizkun herrikoa, historialaria eta baserritarra. Eta Arizkungo ze auzotakoa zarazu? Auzo Pollitenetakoa, Aintzialdekoa. Atzo handik pasatu zineten, eta suposatzen dut hartu zinetela ze paisai zoragarritan bizi garen. Bai, egia esan apartekoa, txokoa, Hor egunero bizitza esnatzea eta hori ikustea Bai, zoragarria. ez du preziorik. Ta
Bueno, orain, zoragarri alde batera utzita, arazotan sartuko gara, ados? Bai, tamalez, baztanen problematika desente daude. Bai. Horitatik, gaztentzat behintzat, erran honuke, arazoik handiena momentu hauetan etxe bizitzarena dela. Etxe bizitza. Bai. Hori da problematika nagusia orduan. Bai, gainera, baztenen badaude 800 etxe inguru, hutsik daudenak, salgai daudenak, eta, prezioak dire kristonak, eta hemengo gazteek ezin dugu onartu prezio horietan etxe bat erosi edo alokatzea. Erostea gauza bat da, baina alokairua ere bai ez dago eskaintza hundirik, eta pena bada, baztanen bagara gazte handana bat borondatea baduguna hemen bizitzen gelitzeko, baina ez dugu irten biderik. Gainera, batzutan jendea pentsatzen du, igual etxe bat edo baserri bat zahar berritu beharrean, igual erosoagoa da borda bat, ardi borda bat zahar berritzea. Baina hor, Nafarroako legek ez dizute uzten, zeren ez baduzu frogatzen baserri edo borda bat lehen etxe bizitza izana zela, ezin duzu ukuilu bat, etxe bizitza bat bilakatu. Ez dizute uzten erreforma hori egiten. Orduan, momentu hauetan, etxe bizitzarena tristia da, baina arazo nahiko larria da. Eta gero erranen nuke, baztandarren lurran defentsa ere bai, arazo nahiko gaurkotasuna handia baduen arazoa dela. Badire 11 proiektu baztango lurrak herritarren iritzia kontuan hartu gabe erabili nahi dituztenak. Adibidez, herrizeko mendian arroi bat egin nahi dute, eta gainera badirudinez aurrera doa edo ez dakigu. Lekarozen ere bai entzunen izanen duzue, Aroztegiako proiektua, golf zelaia, 205 etxe, hori dela azken finean baztanen 16. herri bat sortzea, Arizkunen ere bai, tamalez, orain ganden azaroan atera zen, gainera enteratu ginen Nafarroako boletinean bidez, inorek ez zigun deus erran, badago mehatzaritza enpresa baten egitasmo bat zundaketa batzuk egiteko, Arizkunen eta Elbeten, eta badakigu zundaketak direla beti arrobi baten lehenengo pausua. Ematen du Arizkundarren afera dela bakarrik, baino baztenen badaude bertze 20 proiektu arrobi bat egiteko. Afera da, hauek burdinarria atera nahi dute, ofita, guk baztenen burdinarria deitzen diogu. Bai, noski. Eta dirudienez, Nafarroan toki gutxitan badago, eta iparraldean, baztanen badago desente. Gainera, burdinarriak lurrai emankortasuna ematen dio, eta nekazaritza lur honenak ofita edo burdinarria dagoen lurrak dira. Orduan, beti egonen da gatazka bat, interes gatazka bat, mehatzaritza enpresen eta baserritarren artean. Eta, unez gain ere bai, entzuna dut, airean dagola, baina badago proiektu bat, Europara energia bidaltzeko, autopista bat egin nahi dute, kable, tendido elektriko bat, eta hori ere bastan zeharkatuko zuen. Orduan, momentu hauetan, baztandarrek gure lurra defendatzeko badugu non sartu. Bai, arrazoi asko azkazue, ez? Proiektu txikitzaile asko ari dira martxan jartzen hemen, eta zuen eskubide alkadarrikatu behar da, zure herrian bizitzeko eta duin. Hoi da. Eta, horregatik borrokak hain garrantzitsuak dira, ez da? Gainera, erranen nuke, mehatzaritza legeare adibidez, 1973koa da. Frankoren garaikoa, eta geroztik ez da deus aldatu. Eta garai hortan buruskitasun ekonomikoa bilatzen zen, eta orduko politikak arras destruktiboak ziren. Eta geroztik ez dira lege horiek berrikusi, eta azkenean Madridetik erraten dena betetzen da. Zentralismoa azken finean. Bai, hala da. Eta, orain, sartuko gara plata Euskal Herritarrokin. Zenitzen alduzu badaukazu dela nola baiteko exotizaziorik beste Euskaldunon partetik? Nik erranen nuke baietz. Bai? Uste dut, erranen nuke, ni adibidez Gipuzkoan lan egiten dut, eta lankidekin edo bezeroekin, nire euskara ezberdinagoa da, haiek daukatenakin konparatuz, eta erraten naute, zu nango bazara, eta ni bastandarra, eta bastandarra, zeinen ongi ez? Osea, denek ezautzen dute Erratzu, Arizku, denak egon dire Lizondon, denak egon dire Amaiurreko Gazteluan. Nik erunek badagoela exotizazio bat, baina uste dut positiboa dela, erren nahi dut. Bastandarra izatea uste dut nahiko ongi dagoela.
Edo nire kasuan behintzat jendeak ongi hartzen du bastandar batekin solastea. Bai, katxe, esan, ai ama, bastandarra zea plus bat. Bueno, ez dakit, errenen nuke, orokorrean hegoaldean behintzat nahiko idealizatu dagoela bastan, ez dakit, paisaia polita da, herri txikiak dire, baserritarrak daude, eta giro euskaldunean bizi garenez nik uste dut jendeak bastan maite duela. Gero ere erran beharra da, Nafarroa iparraldean, gure barriden artean, bastandarrak zakar fama dugula, eta guk haientzat berdina erraten dugu, eta bastandarrak ezagutu gara Nafarroa iparraldean tuku-tuku, ez dela, erraten duena bastandarrak tuku-tuku. Gure artean bakarrik solasten garen, jende etxia garela erraten dute. Baina hemen ez frogatzen ez, noizoenka solasten dugula mikrofonoren aitzinean. Urrunjatea ez apur bat ere, Nafarroa iparraldeko batzuen artean dagoen bizkartxoa. Baina, azkenan ere hain polita mantentzeko, horre garrantzitsua da, bastan hain idilikoa, ez dakit idilikoa, hori azken finean bako izan errealitate da, baina proiektu txikitzaile horiek ere, baztertzea bestela pikutera doa dana. Eta, arazo asko galetu izkizu, zein da baztenen bizitzearen alderik onena? Saldu iguzu, baztenen bizi, nola, zergatik? Nire kasuan, etxetik atra eta 5 pausuman orduko naturaz eta baztango historiaz gozatzen ari naiz. Orduan, niretako baztanen bizitzea da, estresari aurre egiteko tokirik honen hauez gara oporretan gan behar, gu etxetik atra eta mendian 10 pausuman eta ja deskonetatzen nahi gara. Baztanen gainera bertze ritmo batean bizi garela erranen nuke. Gaur egun denek baditugu ordutegia, denek egiten dugu lana han edo hemen, baina gero etxean nik uste lasaitasuna dagoela. Lasaitasuna, mendiak ikustea, hori zein garrantzitsua nire, COVID garaian ere askok ezin zuten atera eta bista bakarrak zituzenak eraikinak ziren, beraz hori privilegio bat zentzu baten, ez da? Bai. Etorri barko gara danak baztanea bisita egitera, kutsatu gabe eta errespetu osoz danarekin beti. Hoi da, favorez. Ez bota zaborra mendian. Ez, zaborra menditik at, ez da? Hoxe. Eskerrik asko, Migueltxo, oso ondo azaldu diguzu bastandarrez eta zer dan. Espero. Eskerrak zuei, gaztei ahotsa emateagatik. Noski, eta gora bastan, esan dugu bezala, gora Nafarroa, gora bastan ere bai. Ados, eta gora aintzinalde. Gora aintzinalde. Gora aintzinalde, venga. Venga, mil esker raunitz. Mil esker, txalo bero bat. Bueno, iritsi gara amaierara, baina amaitu baino leno. Oroituko zarete atzo gauean aritu ginela zutik challenge, zutik erronka egiten gune handian. Beraz, ikusiko dugu nork irabazi duen. Ez dakit galdu dituzuen edo ez paperak, oso txikiak ziren. Erakunde ekologista gara, orduan paper txikitxoak behar ditugu, ezta? Beraz, hemen dauzkan ere eskuan, ingo gana bota eta zenbaki bat jaso. Ez dago trukorik, ez dugu tramparik egin, ez kezkatu, hau da garden-gardena. Hau da supergardena. Beraz, goazen ikusiko dugu nordan klak-pakaren irabazlea. Bueno, a ber. Ui, ez dut begiratuko, ez dut begiratuko, bale, zenbaki bat hartuko dugu. 29. Zorionak 29. Jaso zure klak-paka nahi duzunean, pak zoragarria da. Beraz, eskerrik asko parte hartzeagatik guztiei erronka challengean oso divertigarria izan zen. Zuek ikustea edalontzaten gainera salto egiten. Eta nahi bali mazo gehiagotan egin, egintazue. Eta bueno, amaitu baino lehenago, oroitu nahi dizue. 29 hemen daude? 29. Zuek zarete? Zorionak. Irabazi ezuek klak-paka, txalo bero bat. Oso ondo. Beraz, jasoko duzue, pak zoragarria, kamiseta, boltsa, dana. Eta gozatu zuen oparia. Oso ondo. Eta hortaz hitz egiten, hemen daukagu klakeko taldea, saltzen boltsak eta kamisetak, karkarrak, perreo marxista, boltsarik onena da. Nahi baldin baduzue izan, piketoi handiena daukan,
pertsona zuen herrian, auzoan, auzunean edo dozentokitan perreo marxista eraman gainean, bale? Beraz jun eta erosi. Eta ez dezagun ahaztu bazkidetzea. Da oso garrantzitsua, horrelako proiektuak aurrera egiteko eta nahi baldin bagaituzu hemen eduki edo ze saio egiten, umorea ekartzen, denari buruz hitz egiten, bazkidu zaitezte, sartuklak.eusen, merke-merkea da, kubata bat garestio da, hilabetero €4, beraz, bazkidu zaitezte. Eta horrela amaituko dugu ja, gora Euskal Gazteria, eta mila esker denoi entzuteagatik eta etortzeagatik, eta gora bizitza. Egin klak!